Hortxe dugu Eskarotze eta bere mendiko etxeak, ibaiaren bihurgune lasai horretan eraikiak. Etxeen telatu pikoei begiratzerakoan, negu hotzetako elurteak izugarriak izango direla pentsatu dugu. Ibaiaren behealdean, gu Espartza herriaren gainetik goaz, eta Zaraitzu ibaia berriz zubiaren azpitik. Zenbaitek erromatarra deitzen dio zubi honi, naiz eta ordukoa ez izan. Ibiltzi eta herrira iritsi gara. Santa Luzia baselizan eskualdeko batzarkideak elkartzen ziren. Herri guztien bidegurutzean dagoelako biltzen gara bertan. Halaxe esaten omen zuten batzarkideek. Haranetik alde egin aurretik, Zaraitzuko dorreko haitz paregabeak laztanduko ditugu. Ibaiaren indarrak San Kiriko baselizaren muinorantz garamatza. Inguruko herritarrek diotenez, Deabrua mendian zebilen Kiriko gaztea atzeman nahian. Harrapatu behar zuen unean, Kiriko kaitaren egin zuen eta bi pauso handi emanez mendi tontorrera iritsi zen. Kirikok bizia salbatu zuen. Gertakariaren oroigarri, ermita eraiki zuten eta urtero maiatzeko erromerian Nabaskotzeko biztanleek harrika egiten diote Deabruari. Beherantz goaz, Uztaritze herria dugu azpian. Bitxia bada ere Lurridor eta hotz hauetako agintaria almirante bat zen, eta erregearen aginduen berri ematen zien herrietako biztanleei. Horregatik dira hauek Nabaskotzeko almirantetzaren lurrak. Aragoitik gertu zegoenez, Jakako erromanikoak nabarmen eragin zuen Nabaskotzen. Eragina bistakoa da. Hilerriaren ondoan dagoen Andre Mariaren ermita ederrari begiratu besterik ez dugu. Bisitan joan ezkero, merezi du apaletan marraztutako animalien irudiei begiratu bat ematea. Nabaskotze trikuarriz dago inguratua, eta burdinaroko eta brontzearoko aztarnategi ugari ditu. Erromatarrak ere hemen egon ziren. Horren beste mendateren artean, argi dago Zaraitzu ibaiondoko leku hau dela kokalekurik bikainena. Goitik ederki ikusten da Nabaskotze herriaren erdiaroko oinplanta perfektua. Hortxe duzue muinoaren tontorrean. Aizpurgi herria ere mendiska batean dago, baso zinguratua. Erdiaroko azken zubia da hau, Zaraitzu ibaia baretu egin dela dirudi, baina ez. Arbaiungo zintzurreko hormetara iritsi bezain laster, ibaia saltaka eta arindoa berriz.
Gizakiak ez dauka leku honetara iristeko modurik. Estugune honetan errepideak ezin dira ibai ondoan egin. Horregatik ibilgailuak mendiko bide bihurrietan ibiltzera behartuta daude. Orain zatozte gurekin, eta egin dezagun amildegi honetara jauzi. Sei kilometroko luzera du arroila honek, eta ia 400 metroko hormak. Paraje hau Europako sahaiarre kolonia garrantzitsuenaren babeslekua da. Pasatu, ez pasatu. Almadieroek makina bat izerdi botatzen zuten estugune hau zeharkatzeko. Eurek bakarrik ezagutzen dute behar bezala leku hau. Arbaiungo zintzurra da Zaraitzu ibaiaren azken oztopoa. Ondoren bat egingo du Irati ibaiarekin. Behin mendietatik urruntzen direnean, elkarrekin zeharkatuko dute Lautada. Urraulgoiti eta Uralbeitiko paisaia irekiak aurrez aurre ditugu. Dagoeneko agur esan diegu Pirinioei. Bertatik bertara daude Nafarroako epeleko Lautadak.